baina etzen makurtzen guk egindako galderei. Guk galdetu eta berak galdera hori bere alderdira lerrarazten zuen beti. Orduan, zaila zen guk nahi genuen lekura eramatea. Horregatik bukaeran aipatzen da pelikula desberdineko jendea ginela, baina alaz ere, naiz pelikula desberdina izan, alaz ere bazen hor soka bat eta kutsu bat eta lotura bat. Eta orduan lokarri hori harrapatzera etorri ginen Josu eta biok eta atera den entrevista hura argitaratu genuen. Garai hartan konbulsio pixka bat zegoen argi aldizkarian, azken batean Josemi Zumalabek eta nahi zutelako aspaldian, nahi zutelako Euskal Egunkaria aterarazi eta horretarako ari ziren talde bat bildu nahian eta jende inguratzen hasi zen argiara eta zabaltasun eredu batekin Euskal Egunkaria egin nahi zen. Eta garai ura zen, 86-tik 90 bitarte, horrelako mugimendu bat gertatu zen argian. Bai egia da egunkari egin behar dela eta hor dabil Josemi horretan, baina gu argia gara, guk aste oroz egin behar dugu aldizkaria, gure arpide dunei eta gure irakurlei zor diegu, eta beraz, egin dezagun argia, jarrai dezagun aldugun bezala, eta egunkaria hori ere inen da ahal bezala. Humboldten garaian bezala gaur egun ere, oraindik, Euskal Herriak izen hauniz ditu, eta hau segitzen dugu eztabaidatzen zein zen izenik egokiena. Batzuek diote Euskal Herria ez Nafarroa dela euskaldun guztiok batzen gaituen izena, ez dakit. Segitzen dugu eztabaida berriak asmatzen, batzuek ez dakite Humboldtek argi zuen, baina batzuk ez dakite euskara batu bat euskalkiak hizkuntza bera ote diren, hori ere hor dago. Baina nola nahi ere, guk orai astero ikusten dugu independentzia. Eta 18. mendean Etxeberri Sarakoak aldarrikatu zuen bezala, eta 20. mendean Batxilarri honek aldarrikatzen duen bezala, hemen gaude Euskaldunen hiri buruzagian. Eta hori